Nous les paumés, nous ne sommes pas aimés, des bons bourgeois qui nagent dans la joie. Il faut savoir pour être à leur goût un beau au col et un sac au bout. Ça ne fait pas une cachette, ça donne le grand salonnette. Si c'est pour toi, quand un bourgeois nous voit, il dit en les montrant du doigt. Koldo Mitxelena ikastetxeko ikasle zein irakasleak. Jakin dezazuen gure egilez gain, bertako egilez gain, euskeraz idazten duten idazlez gain, badirela beste hainbat eta hainbat mundu zabalean, beste hizkuntzetan idazten dutenak, nola ez, kalitate handiko idazleak, batzuk sona handikoak ere bai, eta hoiek gure lankide itzultzaileei esker gertutik ezagutu ditzakegula. C'est un mauvais garçon, il a des façons pas très catholiques. On a peur de lui quand on le rencontre la nuit. C'est un méchant petit gars qui fait du dégât, il faut qu'il s'explique. Bueno, hemen gaude, eta hemen gaude, hain zuzen ere, pixka bat hitz egiteko Asienario obraz. Ez dakit izan duzuen aukerarik obra hau irakurtzeko, edo behar bada pasarte batzuk irakurtzeko, edo nik nola nahi ere ingo dizu eta delako aurkezpen txiki bat. Asienario obra klasiko bat da, idatzi zen orain dela 116 urte, beraz, baditu urte batzuk. Autorea, Jules Renard, frantziar idazlea, 1874an jaio zen, beraz, 19. mendearen erdialdean edo. Eta konparazio baterako adibidez, urte berean jaio zen Miguel de Unamuno, pixka bat zuei laguntzeko autore hau kokatzen. Gehien bat nobelak eta antzerki obrak idatzi zituen, baina bere obrarik ezagunena, eta benetan da oso ezaguna obra hau, batez ere Frantzian, Asienario da. Jatorrizko izenburuan Poil de Cagot. Eta zergatik du izenburu hori? Protagonista, mutiko bat delako, mutiko ilegorri bat. Eta ez izenez deitzen diote Asienario. Eta liburuak kontatzen ditu mutil honen pasadizo batzuk, bere bizitzako zenbait pasadizo. Behar bada, liburutik pixo bat irakurtzea gaizki ez, ezta? Gaurkoan ere, hortara etorri gera, ez? Hortara etorri gera, baina ez dugu guk irakurriko, guk baino asko zobeto egingo dute... Bertxa margatoz horregia esateko, arrazoi dezu, bale, beste norbaiti. Asko zobeto egingo dute Mikel Aizkurain eta Ainere Tolosak. Eta berai emango diogu hitza, ez da? Bai, berai. Lepik jauna, Anaia Nagusi Felix, Arreba Ernestina eta Asienario gaubelan daude, tximiniaren inguruan, lau aulkiak aurreko hanken gainean kulunka. Zutan arbola ipurdi bat, zainta guzti. Kontu kontariari dira, eta Asienariok, Lepik Andrea kanpoan dela, norberaren ideia garatzeari ekin dio. Niretzat, familiako tituluek ez dute baliorik. Zuk aitatxo, badakizu zenbat maite zaitudan. Hatik maite zaitut, ez aita zaitudalako. Maite zaitut, laguna zaitudalako. Izan ere, ez duzu inolako meriturik nire aitazaren aldetik. Zure adiskidetasuna ordea, zorrez izan arren, eskuzabaltasunez eskaintzen didazun ohore handi gisa dakusat. Eta ni? Eta ni? Nik nahi nuke orain, hemendik aurrera, nolabaiteko elkarrizketa bat edo piztea, eta beraz nik galdera hau luzatzen dizuet. Zuentzat, nolakoa da itzultzaile bat? Nola jarduten du? Nola egiten du lan itzultzaile batek? Zer da itzultzaile bat? Alegia zer da pertsona bat,
mai baten aurrean eserita jarduten du, eta iztegiz inguratuta, edo nola imaginatzen duzue? Ez dute imaginatzen. Ez dute imaginatzen. Bidai baten, ez? Bidai baten zurekin itzultzaile bezala zugute masa herri batera ez poduzu gango hizkuntza ezautzen. Igual hori etortzen zain lehenko gauza. Hor, kontu interesgarri bat sortzen da. Ze ez da berdina, abiez Mikelek orain aipatu berri duena, hori, zehazki ez da itzultzaile bat, baizik da interprete bat. Orduan, zein da itzultzailearen eta interpretearen arteko desberdintasuna? Tik-tak, tik-tak, tak-tak. Ia nork asmaten duen erantzuzena. Hor, esku bat. Mikroa mesedez. Interpreteak momentuan itzuli behar duela eta itzultzaileak ez. Bai, bada pista bat. Normalean guk aktore gean aldetikan gure prozesua izaten da buruz ikasi edo improvisatu batzutan ebai. Eta goiak guk testua baztertzen deu, eta erabat, hasten geha akzion, eta gure mugimendukin da. Galdera bat daukaz, itzultzaileen dako, eta zenbat hizkuntza jakiten txuzue, ero espezialitatu egiten zate gutxinez bi behar dira, klaro. Gutxinez bi behar dira. Bi behar dira derrigor. Bi hizkuntzarik ez balin badakazu, ezin zera itzultzailea izan, ezta? Hori ezinbesteko baldintza da, bai. Euskal itzultzaile, zuzentzaile eta interpreteen elkartetik oparitxo bat egin nahi diogu Koldo Mitxelena ikastetxeari, liburu sorta bat aukeratu dugu, literatura unibertsala gure bilduma hau ondo ezagutu dezazuen. Mila esker zuen laguntza guztiak. Une batez, Asenariok ez du hitzik esan. Beldur da, bere bozkario sekretuak, ia indarre ginez helduta eusten bion eskuark, ez zote dion denak bapatean ies egingo. Gero, ukabila itxi eta hanbean, ilunpetan, lokartzen ari den herria mehatxatu eta grinaz oiukatu du.